Kulunkan, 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 kulunkan. Kaixo familia, gurekin jolastu nahi duzue? Jolastu dezagun, mintza. Pasaia Lezo Lizeoak 5. urtez aurrera atera nahi duen proiektu dibertigarri eta interesgarria da. Eta horretarako zuen partaidetza ezinbestekoa da. Dezagun, mintza. Zertarako? Jolasaren bitartez familiako ohitura txiki, baina garrantzitsu batzuk sortu eta aldatzen laguntzeko. Gurekin jolastu nahi? Kulunkan, kulunkan, kulunkan. Gure bizitzako alderdi ezberdinetan, euskara erabiltzeko ohitura handituko dugu, eta horretarako jolastuko dugu. Astero esaldi bat iritsiko zaizue, eta bertan jartzen duena egiten saiatu beharko duzue. Horretaz gain, eskulan bat ere proposatuko dizuegu, familian jolastu ahal izateko euskara erabiliaz. Guk emango dizkizuegu materialak, eta egin ondoren ikastolara ekarriko duzu egindakoa. Esaldi horiek zuen euskara mailaren araberakoak izango dira, eta ziur gaude emango dituzuten pausotxoak zuen familiarentzat oso baliagarriak izango direla. Goazen guztiok batera, euskarari bultzada bat ematera eta gogoratu euskararen herria munduko harri bitxia. Kulunkan,